Igande guzti hauetan, esaten ari gana da jarraituz, Jesus ordoa bere bidea egiten, Jerusalenera eta gurutzera eramango duen bidea. Gelditu, baino berriro abiatu. Gaurko irakurgaiak, evangelioko zatiak esaten zigun bezala. Bideari, behin eta berriz, ekin behar, helmugara iristeko. Kristau izatea, Kristoren bidea egitea dugu. Eta guk ere hor, iraun egin beharko dugu. Eta behin eta berriz, abiatu, sarritan gelditu egingo geralako. Jesusen bide hori ez da erraza, zailtasuna ditu. Eta hori ikas genezake aurtengo evangelio guztian. Behin eta berriz, Jesusen ikasle 12 horiek zailtasuna dituzte jarraitzeko. 12 horiek ordijoaz Jesusekin, baino berak esaten diena ulertu ezinean, barneratu ezinean, Jesusek esaten duena zipitzik ulertu gabe. Eta gaur gaineraz, hurbiltzen dan gizon honen eredua daukagu. Berak ere zailtasunak izango dituena. Horixe ba, ahaztu ez beharko genukeena. Beti gogoan izan beharko genukeena. Kristau izateko bidea ez dala erresa, eta atseden hartzen balin badegu ere, behin eta berriz ekin egin beharko diogula. Eta hori, gaur hurbildu zaion gazte hori, eta gazte horren eredua daukagu, guretzako hainbat gauza ateratzeko, guk ikasteko. Gazte horrek badirudi pertsona irekia dala, bilatzailea dala, zerbaiten bila ari dala bere bizitzan. Moisesen lege osoa betetzen du, baina badirudi horrekin etzaiola erabat asetzen bere bizi hori, bere barne bizitzan oraindik utxunea sentitzen duela. Eta utxune horrek darama, Jesusen gana, ia zer egin behar duen erabat asea ondo sentitzeko. Zerbait gehiagoren bila dabilen pertsona da. Hor, gazteak eta Jesusek 10 aginduen buruz hitz egingo dute. Eta ikasi genezaken hori da, 10 aginduak betetzea ez dala nahikoa, Kristau izateko. Kristau izan nahi balin badegu, zerbait gehiago behar degula. Horrek guere eramanean egin behar gaitu, geure galderak egitera, ni bila nabil, zeren bila nabil, nola asetzen den ere bizitza. Hori lehenengo gauza ikas genezakena, bila aritu beharrena gure barne hori asetzeko. Bestaldetik, Jesusen proposamena dago. Jesusek egiten dion proposamena, gazte honek ere entzuten du. Eta gazte horrek behar duena, alde batetik askatasuna da, eta beste aldetik besteen ganako zerbitzua. Ondasunekiko askatasuna eta behartsuekiko solidaritza. Hau da, libre izan, zerbitzari izateko. Eta guk gizakiok, beti izaten ditugu gure gauzatxoak, gure ondasunak, gure ohiturak, eta hoiei lotuta egoten gera. Eta batzutan gainaz, beraiekiko lotura hori grina bezala bizi izaten dugu. Horietatik libre izatea. Baina horietan ere begiratzen balin badegu, gehien katigatzen gaituenak, gehien lotzen gaituenak, dirua eta ondasuna izaten dira. Eta galdera egin beharko dugu. Nola askatu horietatik? Lehen irakurgaiak esaten zigun, jakinduria eta zuhurtzia garrantzizkoagoa dirala. Eta beraien bidez
jakinduri horren bidez, zuhurtzi horren bidez, gure bizitzan bereizmena egiten joan gintezke. Ikusten zein dan benetan, asetzen gaituen bidea, zein ez dan bide hori. Jesusek libre izatea eta bestekiko errukitsu izatea proposatzen digu. Askatasunik ez balin badegu, askatasun horre baldintzatu egitingo gaitu. Eta hori ere erakusten digu Jesusek. Nekez sartuko gerala erreinuan. Izan ere, itxututa balin bagaude, gure ondasun diru hoiekin, erreinua ikusi ere ez dugu egingo. Gazte horrek, mandamendu guztia betearren, askatasunik ez du. Eta entzunten duenen Jesusena, bere bizitza ilundu egiten da. Eta bidea uzten du, eta etxera dijoa. Hortik ikas genezake, guk ere arrisku bera badaukagula. Eta bukatzeko, Pedro agertzen zaigu. Evangelio guztietan bezala, isilik egoten ez dakien Pedro. Eta hor, esango du, ausardi guztiz, guk dena utzi dugu. Guk historiaz badakigu nolako eran utzi duten, parra egin genezake. Izan ere, igande guzti hauetan, Jesusek Jerusalen eta Nekaldira daraman bide horretan, ordabiltza beste amaikak eta bera, Jesusen bidea ulertu ezinik, gauzak utzi gabe. Ordabiltza, itxaropenez beteta, orain Jesusekin bidea egiten badute, erreinua iristen danean, beraiek izango dirala, goian agintean egongo diranak. Beraiek ez dute dena utzi. Beraiek zerbitzen aritu beharrean, egunen batean, zerbituak izango diran itxaropena dute oraindik. Eta hortik ere, asko ikas genezake. Ez ote zaigu horrelako zerbait guri ere gertatzen. Gure kristau izatea, ez ote dugun bihurtu, meritua pilatzen joateko bidea bezala. Eta gero, meritua dauzkaguna ez, orain arau guztiak eta dana bete, baina gero, izango dugu oparia. Eta ez dugu bizitzen kristautasuna orain asetzen eta betetzen gaituen zerbait. Orain gure barne bizitza posten duen zerbait bezala. Eta hori, kaltegarria izan daiteke guretzako ere. Gure gizarte hontan, denba guztian kreditua pilatzen aritzen geran gizarte hontan, kristau sinismenean ere, meritua pilatzen aritu gintezke. Eta horrek ez diguzten orain benetan kristau izaten eta kristau izanez gure barne bizitza asetzen. Horregatik, gaurko igande hau, eta nire gogoetatxo hau, eskean amaitu genezake. Evangelionek eskean jartzen gaitu, jainko aitari zuzenduta. Izur diezaigula, libre egiten gaituen Espiritu Santua.